Jagoten programako informazio pilulakaz jarraitzen dugu. Gaur, loaren higieneaz egingo dugu berba. Hona hemen, atxeden ona hartzen lagunduko deutzuen hainbat gomendio. Mantendu ordu errutina bat. Hau da, ahal egin du beti ordu berean ohera joaten eta hoetik jagiten. Egunean zehar jarduera fizikoren bat egin. Horrek, nekatuago sentitu arazoten lagunduko deutzu ohera joateko ordua ailegetan danean, eta holan errezago egingo dozu lo. Ahal egin du afari arinak egiten, eta ordu bat edo bi itxaron ohera joateko. Egin gustuko jardueraren bat ohera joan aurretik. Berbarako, serie baten atalen bat ikusi, erlaz ezin ariketak, musikea entzun, edo liburu edo aldizkariren bat irakurri. Ahal egin du egunean zehar lolar ez egiten, eta ez egin siesta luzerik. Gehienez, 20-30 minutu. Ohea eta logelea lo egiteko baino ez erabili. Logelako eta oheko giro baldintzak jagon. Ze ezinbestekoa da loari eusten lagunduko deutzon giro egokia eukitea. Lo egiteko arazorik eukiezkero, insomnioa berbarako, medikuagaz kontsultetea gomendatzen deutzugu. Laster arte!